maite dudala. Xuxa izenekoa. Eta onara etorri da, baina... Ez dut ikusi baina horrein entzun egiten dut. Zuek ikusi dezute Xuxa. Xuxa! Nun!
Lasku edaten du, eta gero pixa-pilo bat egiten dugu baita. Bueno, zein dago tximistaren ondoan? Aizea, atea joko diogu! Eta xaxa, lotan gelituko da. Aizea! Ez naiz lokatuko hori! Ez du sinisten ikusten ez dute! Ez naiz lokatuko! Xaxa, etorri dela. Uxi, nola ez naiz lokatuko! Bagoaz. Ez despistatu, Hasiko gara, Bale, bagoaz, bat, bi, eta hi. Konzentratu, koiareari begiratu duzue, bagoaz, isiltasuna behar da ere, hori importante da. Bagoaz! Horrela ezin da, oraingoan bai. Hipnotizazio. Atentzio. Bagoaz. Honez. Lokatu zaitez. Lotan dago. Horrein badak izatez zer. Eskatuko dio zerbait egitea. Zerbait. Eta esnatzen danean esango du. Nik ez dut hori egin. Eta hori esango diogu. Bai egin dezu lotatzen eta etzera konturatu. Nahi dezute? Adibidez. Xaxa. Dantzatu guzu.